musu eta niretzat. Oain, torri ba musu ematera, torri ba, bueno. Musu enatek izango da. Gustatzen zizki pilo bat. Eman gabeko musuak dira txarrenak. Ni beti. Zalantzak izateko eta musu beti. Hori. Bueno, Oizeder eta Oian, normalen musikari galdetzen dugu, baina zuei galdetzeak ere badu zentzua. Zer entzunez etorri zarete elkarrizketara? Irratian musika, zen musika? Nik normalean ez dut sekula gaztea entzuten. Ara? Normalean bai. Bueno, oso ondo, jatxalo bat, Ondo hasitara, Oian. Ondo hasitara, ondo. Saturatuta. Ez zaudelanean gurekin. Oain jeferen deia. Ez dut gaztea entzuten, saturatuta bukatzen dudalako eta gustatzen zait kompetentzia entzutea, jakiteko zer egiten duten ondo edo zer egiten duten txartu. Baina gaur kasualitatez eta ala izan da, gaztea zegoen piztutan irratian. Eta Leire Arrojeria gure lankidearen ahotsa entzuten etorri naiz. Baina egia da, ez duela normalean gaztea entzuten. Bueno, ulergarria da. Bueno, ni egia da, baitu, ni etxera etorriko naiz, Top Gazteako playlista entzuten etorri. Benetan? Bai. Etxeko lanak egiten. Bai, porque Spotifyen gure zerrenda egiten dugu, berak berritzen du gainera. Oianek berritu aldu zerrenda, entzun ningo eta bai. Osa, ni kontrolatzeko entzun dezu. Bai, berrituta. Beraz, lana egin da etorri da. Bai. Aizu eta larun bat goizero, Top Gaztea, 11:00 ordu batera. Hori zer da, tope gaztetzeko saio bat? Top Gaztea entzun da, tope gaztetzen gara? Gazte... Gara esan dute. Bai. Gaztetasuna sinisten dugu barnetik daramagun zerbait dela eta ez duela zerikusirik. Tipikoa den esaldi hori. Ez duela zerikusirik delako. Ez duela zerikusirik adinarekin eta bat dira gazte oso zaharrak eta zahar gazteak. Horrekin ez dago. Egia da. Horretik gut deitzen diegu gure entzulei pijamero. Bakigulako entzuleriaren 180 pijama jantzitan zuten duela gure... Gio ez da gutxigo, Gio ez da gutxigo, lanian ere daude batzuk. Batzu, gero uniformeroak ditugu ere. Uniformeroak. Eta hola banatzen ditugu guk Denak eroak, ez? Denak eroak. Bai, eta gure saioa baita justo dago, partiduk egoten dia, futbol partidu, baloncesto, balonmano, toitakok, eta asko joazte partidura, ez dakize bueltan, eta jende asko baita. Futboleroak ere bai ordu. Eskontzatera doan jendea, lehen batzuzetan. Baita. 2007-tik dago gaztean Top Gaztea, esan daiteke gazteako saio veteranoa dela, Top Gaztea. Zer da zuentzat horrelako saio arrakastasu bat aurkeztea? Baitu, netzako, zakit, ore bat da, zegia da, publikoak egiten duen saio bat dala. Azkenen zerrenda osatzen da, bai da, guk proposatzen ditugun kantuekin, baina beraiek erabakitzen dute zein postutan egon, zein egongo da lidergoan, ze kantu ateratzen den zerrendatik, azkenen beraiek egiten duten saio bat da, eta orduan, ez dakit polita da. Feedbacka hori? Zuek agian ez zaudete ados emaitzarekin. Askotan. Baina? Ni pikatzen naiz pilo bat, kantu batek bera egiten duenean, da niri asko gustatzen zaidan, eta entzulea ze Kristo, zatik ez dute bozkatu baina, eura daukate... Txantaje egiten du gaina, zaten du, kantu hau gustoko dut, bueno, zuek bozkatzen. Influenzia egiten, baina ez dut lortzen. Ez du lortzen. Aizue, eta larun bat goizetan imaginatzea zuek musika jartzen ari zareten bitartean, jendea aspiragora pasatzen ari dela, edo garbigailua jartzen ari dela, zenbatek egin ote dute hori? Bai, eta gainera, batzutan baki iguala dela, ze beraiek bialtzen dizkidute argazkiak, askotan eskatu izan dugu, ze gosaltzen ari zara, eta jendea bere argazkia bialtzea ditu, ze egiten ari den, eta oro har, esango nuke irratia badela beti romantizismo puntu hori duena, beste gauza bat egin bitartean entzuten den medioa da, akaso telebista ikusteko guztiak egon dira sofan, ez da ez, tabarna baten ez bada, baina, irratia, zaude kotxean, zaude lanean, zaude ikasten, gimnasioan, orduan, politadak pentsatzea pertsona bakoitza era ezberdinen entzuten duela. Azkenen larun bat izan da publikoarean hitza da, jende oso gaztek entzuten gaitu, eta baita ere, mendiraku naiz, eta hemen txena hotxakurrakin, eta guk ere galdetzen dugu askotan WhatsApp bidez, zeiz eta egiten, zein da zuen aste buruko plana edo gomendioak eman, eta orduan jendia etortzen da, eta argazkiak erantzuten du, animatzen da. Bai, eta horrela badakigu, nondik entzuten gaituzte, eta baita ere ze egiten ari dian, orduan. Eta audioak bidali ere. Kantarazten ditugu ere, askotan etxeko lana jartzen dituzue. Guzosketak ente ditugu, adibidez, Euskal talde garrantzitsuenen kontzertuetarako sosketak, eta eskatzen dugu, sola sosketa, beste gabe, nik parte hartu nahi dut, ez, hemen, pasatu la. Claro, eta adibidez, ez dakit, gatiburen sarrerak, gatiburen kantu bat eskatuko ditu. Eta zuk esaten bi eman eta poltsikoa sartu, ez? Ez que ba. Gazteurudan beti topera zaudet. Zorre zuen agendarek ez dut eta. Tira, Top Gaztea, 30 bestea Top Gaztean, eta entzulek aukeratzen dute favoritoa, ez da? Azalduko dugu izer zein den mekanismoa norbaitek ez baldin badaki? Bai, bituguk, saio azteko, azken postutik hasten gara, zerrenda osoa osatzen dugu, lehendabiziko postura iritsi arte, baino top 10ean sartu baino lehenago esaten dugu,
bi proposamen berri edo 3. Orduan, kantua jartzen ditugu, informazio pixka bat ematen dugu jendia jakiteko, eta gero Instagramen bitartez, guk sare sozialak asko manejatzen dugu, eta jende gaztiak batez ere, asko erabiltzen duen zerbait da, eta orduan, hor proposamena jarri eta hor bozkatu egiten dute. Eta Instagram bitartez baita ere bozkatzen dute. Gero botuak zenbatzen ditugu eta aldaketak egoten dira. Asteko igoera ere izaten dugu, marpostu, segun momentuko kantua balin bada, igual marpostu edo gehiago. Eta gero hortaz gain zer egiten dugu, asteko birala. Hori goain dela pare bat urte hasi ginen egiten, ze astero kantuak kaleratzen dira, eta jakin nahi dugu baita ere jendiak zer nahi duen sartzea zerrendan. Eta orduan horren bitartez, badakigu pixka eta zei gusto dauden, edo... Azken batean, irratiaren norabideare aldatu egin da, asko azken urtetan, gu gazte ginean irratia preskriptor ezan nolabait. Irratiak esatizun, entzun zazu, hau. Orain hori ere egiten saiatzen gara, nolabait mundu gautik datorren musika plazaratu, baina askotan, entzuleagu, baina bizkorrago dijuaz. Eta oran, eurak eskatzen dute, jartzazue hau. Eta oran, badago hor, lehiotxo bat, norberak bere kantua proposatzeko, eta hori bai, ematen dugun baldintza bakarra da, kantu berria izan behar dela. Aste horretako, alabetik astera berria, Spotify, YouTube eta alako plataformetan bere alako tasun horrekin entzuteko modukoak. Irratiari irudia jarri diozue, sare sozialetan sekulako mugimendu astinaldia daukazue, abanguardistak izan zarete horretan? Nik esango nuke baietz egia esan. Adibidez, gainera gaztea saioan bereziki, orain ja saio guztiek egiten dugu ia behartuta diot kako txartean, ez? Zuk esan bezala, irudia jarri bat, hori da. Baina lehenengotarikoa gaztea irratian irudia jartzen egiten genuena, gu izan ginen bideoekin, Didako lankideek ere Joseinak aurkezen zuen garaian ere hasi ziren zerbait egiten sare sozialetan, baina zuzeneko hoiek, direkto hoiek deitzen zaionak, Oizer eta biok hasi ginen garaiatan pixka bat xasatzen. 2015an hasi ginen elkarrekin, ikustetu gaztean, eta orduan hasi ginen bime bideoak eta musikali, sare sozial guztietan hasi ginen, eta ideiak, eta azkenen rol bat dugu bakoitza, beti gabiltza pikatzen elkarri, eta horrekin hasi ginen, oian, ideia hau eukidet, eta gero, egia da, gu izaten garela azkenen kamara aurrean, baina kamaratzean, Jon Fer eta Xordi ditugu elkarrekin beraiek. Ikusi egingo zaituzte, hau dira, Oian Bega eta Oizer Maio gaztean, begira. Oizer Maio agurtuko dugu, eta kaixo esango diogu, Kainateiri! Kristo nahi duzu nirenik, zakit zer nahi duzu nirenik. Epaimaiak zer dioen, Gabon? Begira, nik Kainakai banintz, telebistako volumena jaitsiko nuke. Ongi etorri, Top Gaztea jolasera. Joko honen helburua, azken lerroa zeharkatzea da 11 iritsi baino lehen. Beti ere, Oizederrek begiratzen ez duen bitartean. Irratia edo katea egun, nik orduan nahiago dut Top Gaztea aukeratu. Bealdea bidagu. Itxasargia testigu da, bakarik, Zera, ez da zalantzak maitea, beti zure paperean, zure ikutzkezunean, onak hola ondo izea. Benetan ikusgarria, eta zelana horratzea. Egia esan bai, behitu dago zada bat egiten dugunean lan hau guztuaz gainera, normalean telebista edo zen komunikabidetan ez, goiti dator agindu bat edo lan bat egin beharra edo zuzendari badago, gidoilari bat, baina hemen kontrakoa da, gu juten gara gure jefearen gana esaten, hau egin nahi dugu. Zagote, berriro daude hauek hemen, abez. Egia da gero berak beti esaten digula baietz eta lortzen digu baliabideak eta jantziak eta pelukeria eta zoragarria da hemen etxe honetan dagoen karakterizazio lana izugarria. Ikaragarria da. Eta mendik musu bat makillaje eta jantzetegiaren zat. Eta egia da, hasi ginela, gainera guatzen naiz, nola izan zen, lehen da biziko bideoklipa. Alokao bideoklipa izan zen, aukera eman genuen Instagram bitartez, zen naizue, Shakira eta Alokao, momentuko bi kantuak beraiek erabaki zuten, publikoak erabaki zuen, zer egin bar genuen,
Eta geroztik, ja, hasi ginen urtero bideoklip potente bat egiten. Inauteritan, gero Gabonetan, eta ja daude hiru lau data, eta ja jendia dauz, zein behar duzu aurtein, zein izango zarete. Presio hori ere bai. Bai, presioa pixkat ere bada, ez dakit Ez que, urtetik urtera komplikatzen goa, rollo, oro. Zara xumeak egiten hasi ginen arestian, eta orantxen egundoko, bai, movida montatu.